denek erakutsi dugu gure atxikimendua, gure ama hizkuntzari. Lehenik, jaloan gueri guztieri eskualerri osoari. Euskara ikasten ari zirezten guztieri. Eskutartak bai, kula iaon, animo! Eta! Are, sail praktiko bat, banderolak edo banderako toia apaldu, denek ikus ezaten. Milesker, hola. Ongi, milesker. Eta jarraikitzeko, besta eder hau, Baionan, eskolarekin hitz jokoetan ongi dakienari orai tokia. Eta bai, iparaldeko bertsolari txapelketan, laugarren, gure finalista mendugu Madi, Madi Sarasua! Euskara irabazita, euskaraz irabaztea, euskaraz irabaztea. Negua horai unarat deituko dugu, baina nere mezuaren idazlea gaur izaiten alote da zuen ustuko. Hemen dugu dena den ez dugu hastiko orai sekretua. Amets, arzaiuz!
hizkuntza esaten dugu, hizkuntzak erditzen gaituelako. Erditzen esaten dugu, amak gu egiten gaituenean, guk ere bera egiten dugulako ama. Elkar egitea da erditzea. Antzeko zerbait gertatzen da hizkuntzarekin ere. Hizkuntzak egiten gaitugu, eta guk egiten dugu hizkuntza. Elkarren lekuko gara. Elkarri emanez bizi gara. Hizkuntzak guri eta guk hizkuntzari arnasa eta izatea. Ikasten ari denak ematen dio irakasten ari denari zentzua. Irakasten ari denak ematen dio hiztun zaharrari norabide berri bat. Hiztun zaharrak eman behar dio ikasten ari denari eskua. Denok eman behar diogu elkarri euskara. Euskara da ene ama hizkuntza, baina ama hizkuntza zer da? Ama hizkuntza ez da lehenik ikasten den ura. Ez da amaren magalean jaso genuen ura. Ama hizkuntza da enetzat pentsatzeko baliatzen dugun hizkuntza. Gure arrazoiak eta irudiak nola fabrikatzen ditugun, handago gure ama hizkuntza. Eta posible da, bizitzan zehar, euskara ama hizkuntza bilakatzea. Euskaraz pentsatzen ikastea. Bide horretan zatoztenoi, miresmen eta goraintzi. Eta norbaitek esaten baldin badizue, zuek euskaldun berriak zaretela, edo euskara ez dela zuen ama hizkuntza. Esaiozue, zaharra izatea ez zaiola inori gustatzen. Eta bide batez, esaiozue, ama hizkuntza ez dela lehenik ikasten den ura, pentsamentua sortzen duen bakoitzaren hizkuntza baizik. Herri hau ere, euskaraz pentsatuko dugu edo ez da izanen. Hautatzen diogun ama hizkuntzaren arabera dago gure herriaren geroa. Erdaraz mintzaraziko gaituztela, badakigu hori. Herri honek pentsatu beharko du zerbait erdarari buruz. Baina herri hau ezin da pentsatu erdaraz. Herri hau euskaraz pentsatuko dugu edo ez da izanen. Herri bat erditu nahi badugu, inor erditzekotan, ama hizkuntzak erdituko baitu. Lekukoa 2500 kilometra egin ondoan AEKA iparaldeko ali, orai hitza lehendakaria eta koordinatzaileak diren Maite Regi eta Jakes Bortiruri eskuzartak! Agur eta ongi etorri euskalakari maiteak! Zuei guztiei eta beste milaka herritarri esker iritsi gira Baionara, iparaldeko hiri nagusira. AEKaren partez, gure esker beroenak beraz, hamar egunez eta gauez, bidez bide, txipitxapa ibili diren, ibili zareten, auk, gizon eta emazte guziei. Txaro beroak denontzat! Ondoanetik onat, esku tipi edo zabalek, esku leun edo latzek, elkarri pasatu diote lekukoa, eta plaza honetaraino, ekarri barnean gordetzen zuen mezua. Ametsek oraintxe irakurri du, eta gogoan ditugu bere hitzak. Hizkuntzak erditzen gaitu, individualki, baita kolektiboki ere. Edo zoin izanik, gure jatorria,
gure lagu kolorea, gure filosofia edo ideiak. Hizkuntzak erditzen gaitu edo zein adinetan. Haurtzaroan batzuentzat, heldu garaietan bestentzat. Hemen zareten euskaldun berriek, ongi badakizue zertaz ari garen. Erditzearen bidaia intimo hori bizi izan baituzue. Erditze horrek dituen zailtasunak ezagutzen dituzue. Baina horoz gainetik, ekertzen dituen zoriona eta plazera jartatik dituzue. Arro izan zaitezte. Zuen erditzea dugu publizitate emankorrena, gero eta jende gehiago euskarara erakartzeko. Horretarako, eskaini dizue korrika hemezortzik, merezi duzuen omenaldi beroa. Oraindik ere, eskualeriko biztanlegoaren parte handi bat, euskarara erakarri behar dugu. Hauze, erronka handia. Jendea erakartzeko, euskararen gutizia sortu behar da. Alta, euskararen egoera gatazkaitu izan da, eta izaten da oraindik ere. Baina dudarik ez izan, euskara, korrikaren bitartez, besteak beste, elkar bizitzarako gakoa bilakatzen hasia da. Eta gatazka iturri diren gaiak konpontzeko garaionetan, zuek, denak, hemen bilduak, korrikan ibiliak, euskara, elkar bizitzarako gakoa dela ez zinu bekiago jogatzen ari zarete. Eman euskara elkarri izan dugu mezu eta lelo azken aste hauetan. Biartigo iti, euskalakari fin eta sutsuak bihurturik, jarraituko dugugu euskara elkar ulertzeko behar dugula erakusten. Eta euskara ez dakiena, konbentzituko dugu, hizkuntzen arteko benetako berdintasuna segurtatzeko, ulermen maila ezinbestekoa duela. Entzuteko beharko du euskara. Eta horrela, dakienari erabiltzeko parada eskainiko dio. Berak ere, eman euskara elkarri leroa gauzatuz. Ametsek arrazoi du, euskararik gabe elitzateke euskal egirik. Horretan, adostasun zabala bada jendartea. Horretarako da hain handia, eskual lurraldeak gobernatzen dituzten podere publikoen ardura. Euskal iztunak sortzeko balditzak jartzea eta indartzea tokatzen zaie. Kuadro legalak, baliabide ekonomikoak eta borontate politiko irmoa. Eta bereziki, helduen irakaskuntza sustatu, lagundu eta antolatu. Korrika hemezortzi amaitu da. Hemeretzigarrena gogoan dugu jada. Baina gaurko nahikoa. Orain, festaren ordua da. Orain, adiskideen arteko beroa. Bestaz gozatzeko, lanean hariko diren aekako, ikasle, erakasle eta laguntzaile guziei gure esker beroenak. Pasa egunon bat, euskara elkarri emanez. Gora korrika! Gora! Gora eka! Gora! Gora euskara! Gora! Gora!
Gero, itzordu frango jateko edateko Xao, Kaian, baita ere San Andres plazan eta Merkatu Estalian. Besta on eta adiegon!